Distantzia handi xamarretik egia esan da. Bertso saioetara eta oso gutxitan joaten naiz, jakineko pare bat edo hementxe zarautzen izaten direnak, gehien bat, semeak ere nahi izaten duelako, eta joan behar diau, eta arekin joan eta gustura. Gutxi gora berako zera bat behintzat badaukat, gaur egun bertsolaritza nondik nora doan, eta distantziaz begiratzen diot, baina, sekula utzi ez diodan ez bertsolari sentitzeari, oraindik ere neure burua pixka bat mundu horretako sentitzen. Ez dakit seguru zer erantzun, seguru nik sumatzen ditudan aldaketak baino gehiago eta handiagoak izan direla. Neuk ez dut hainbesteko aldaketarik sumatzen. Sumatzen dut, sozio saioen egiturak eta lehengo antzerakoak edo izaten dira, eta gai aldetik eta ere zait iruditu hainbesteko aldaketarik, hainbesteko bilakaerarik. Eta iruditzen zait gainera, eman diren aldaketak baino handiagoak espero izatekoak zirela. Baliteke. Baietz esango nuke. Hala eta guztiz oso argi utzi nahi dut, niretzat bertsolaritza inoiz bizi izan dudan gauzarik ederrena izan dela. Eta eguneko ikuspegitik begiratuta, edo ura ezagutu ez duenarenetik, behar bada ez da oso ulergarria izango, baina ni hasten naiz pentsatzen, orain dela 20 urte, ni hor joetasun enbilenean, 25 urte, esate baterako oso esaten zenuenaren oso kontziente izan behartzen nuen, orain oso funtsezkoak eta oinarrizkoak iruditzen zaizkigun zenbait gauza eskatzeko ere. Esate baterako, aldaia askatuta zegoela, zuk ze berri eman nahiko zenuke, eta bahituta zegoen pertsona baten askapenaren berria eman nahi nukeela esateko ere, bi aldiz pentsatu behartzen nuen. Bazenekielako, kontrako erreakzioak ere izan zen hitzakeela. Gaur egun, gauzak asko aldatu dira, Lizarra garaziko garaien ondotik eta elkarri beste era batera begiratzen hasi gara, eta hor mundu batek iraganaren nolabaiteko azterketa kritiko bat ere. Eta nik ez nuen ezeren banderarik eraman nahi, ez nuen ezeren abanderatu izan nahi, baina egoerak behartzen induen horretara, barruak eskatzen zidan, eta horrek pixka bat erra egin ninduen, bakardade pixka bat ere bizi izan nuelako, eta gero egunero ez daukazulako ibiltzerik erronka jotzen, eta erreakzioen bildurrez ibiltzerik eta ez dagoelako aldiro. Bai, ni pentsatzen dut nire pentsakerarekin eta biolentziaren kritikaren ikuspuntutik eta nirekin bat egin zezaketen bertsolariak gehiago ere bazirela. Batez ere saiorak kotxean elkarrekin gindoazela. Geroia saioan bertan, nik ez dut behar bezalako babesik sentitu izan, edo ez dut empatiarik, edo norabide berean zijoan jende askorik eta sumatu izan. Iruditzen zait, ez dakiz emateraino ginen kontziente, nik uste neurri batean baietz, baina lehen aipatu dizkizudan bi bidelagun bikain horiek eta nik eta gutxi asko konturatuta edo gabe urrats batzuk eman genituela. Eta behar bada orain zubilan gisa ikusi daiteke, ondoren beste belaunaldi bat eta beste estilo bat etorri delako, baina guretzat etzen zubilana, guretzatzen aurrera pauso bat ematea. Aurrera pauso nabarmen txamarrak iruditzen zait estetikatik hasita. Estetika bai jazkerei dagokienez, bai gaiei heltzeko moduari dagokionez, bai doinuei eta neurriei zegokienez ere, eta hor politia izango zuen, ez nuen irabazi, baina hala eta guztiz, badakite lan ona egin nuela, txapelketa haietan, neure arrastotxoa utzi nuela,
eta beste hainbat bertsolari asko ere badaude txapelik irabazi ez dutenak, eta bueno, ni ere gabe geratu nintzen. Baina, horri bile ginen, eta hala eta guztiz txapelketetan egindakoari, baina askoz ere balio handiago ematen diot plazaz plaza egindakoari, hori isilago pasatzen baldin bada ere. Hizkuntzaren ez zuzentasuna aipatu izan dute, baina niri zuzentasuna oso hitz edo horretara mugatu baldiman nintzen behintzat oso etekin eskaxa da. Nik egokitasuna bilatzen nuen. Behin Josean Agirrek idatzi zuen titular handios bat, euskitze gramatiko bat bertsotan. Nik ez dute horrelako aleginik egin izan. Gero, hori norbaitek hori jaso izan baldin zuen, interpretazio libre bada, ezta, baina ez zen hori nire ahalegina zen, hizkuntza baliabideak erabiltzea, komunikaziorako eta hizkuntza aldetik ere, bertsolaritzak neure ustez egin behar zuen bide batean, urrats bat edo beste eman ahal izateko. Eta, horretan ere burubelarri sartu nintzen, eta badaukat zerbait egin izanaren errezeloa, eta iruditzen zait bidetxo bat egin genuela horretan, beste nire belaunaldiko beste batzuekin. Nik uste dut bertsolaritzak bere bidea egiten diharduela, bertsolarien soziologia erabat aldatu da, entzuleena ere erabat aldatu da, beste garai batzuk bizi ditugu, baina bertsolaritzak bere lekuari eutsi egiten dio. Nik bertsolaritzaren diagnostikoa egiterakoan kasik aipatu ere enuke egingo, beken 4 urtean behin ez dakit zenbat milaka lagun biltzen diren kontu hori. Hori azkenean gauza puntual bada, marketingarekin eta gure lehiagosearekin eta lotuago dagoena benetako indarrarekin baino. Nik poz hartzen dut, oraindik ere bertsolariak plazaz plaza horreten gabe dabiltzala ikusten dudanean, eta nik pentsatzen dut, hainbeste bertsolari dabiltzan ez plazaz plaza, lerro ideologikoari dagokienez ere hor aniztasun bat egon behar duela. Eta behar bada, garai batean zeuden presioengatik eta indarkeriagatik eta hainbat faktorerengatik hori azaleratzea zailagoa zen, baina pentsatzen dut denborarekin gero eta errazagoa izango dela. Nik ez dakit seguru zergatik den, baina gaur egun Lizarra garaziko garaietatik hainbeste urte pasatu direnean aldaketa horiek hain sumatzeko hain zailak izatea neuri ez zait oso seinale ona iruditzen. Bakoitzak daki ze urrats eman behar dituen, inori ezer esateko, baina iruditzen zait bertsolaritzaren homogenizazioaz hitz egiten dutenek ez dutela arrazoi faltarik, nire ikuspegia hori da. Bertsozale elkartea txapelketekiko desadostasun batetik sortutako erakundea da, eta gerora nork esan behar zuen hartu duen edaduraik hartu behar zuenik. Hasiera hartan nik min pixka bat hartu nuen Euskaltzaindiarekin hautsi izanagatik, baina gerora elkartea osatu izanak beste 1000 gauzatarako oinarriak jarri ditu, azkenean egitura oso zabala, behar bada zabalegia ere izatera iritsi da, ezta. Baina iruditzen zait lan handia egiten ari dela hainbat eta hainbat arlotan, eta bertsolaritzari ematen diola halako jantzi eta sustengu eta oinarri garrantzitsu bat. Ni hasieratik enintzen behar beste murgildu izan elkartearen funtzionamentuan, eta ez nuen behar besteko konpromisorik hartu izan, eta horren pena pixka bat badaukat. Nik poz hartzen dut, oraindik ere bertsolariak plazaz plaza horreten gabe dabiltzala ikusten dudanean, eta poz hartzen dut, poz ikaragarri hartzen dut, geure semea oraintxe bete ditu 12 urte, eta gaur egungo 21. Mendeko nerabe bati, oraindik kasik nerabe ere ezten bati mundu hori hain erakargarri gertatzeak poz handia ematen dit.
beste 1000 gauza badauzka, gaur egun guk ez genituenak, beste 1000 gauza badauzka, eta zerk eta gehien bertsolaritzak txunditzen du, gehien bertsolaritzak erakartzen du. Eta oraintxe ere, haren gau mailaren gainean, bertsoliburuak daude, ez beste ezeri lotutakoak. Eta niri horrek poz ematen dit, eta zerbaiten seinale dela iruditzen zait, eta nik bide luze eta oparo opa diot bertsolaritzari. Eta behar bada, orain segitzen dudana baino gertuagotik segitzera iritsiko naiz, berriz ere denborarekin, zergatik ez, nik ez daukate bertsolaritzaren kontrako ezertxo ere, aldeko gauzak askoz gehiago ditut. Eta gainera, semeak behin baino gehiagotan esaten dit, aikia, ika egiten dit semeak, aluarek, eta esaten dit, behin baino gehiagotan esan izan dit, aikia, nik bueltatu hasiko haut plazata. Eta, baina, ez bertsolaririk euskitzetarrentan behar baldin badu, plazaz plaza bintzat berak beharko du, eta nik orain arte bezala, horixe, noizik eta behin lore bitxiren batetik ezti pixka bat bilduko dut, baina ez daukat izultzeko, plazetara izultzeko inolako asmorik.